Gaurko prentsa aurreko honetan, zuekin bildu gara asmo oso argi batekin, gure aurren ingurunea euskaldunagoa, izateko helburu den ekimenaren berri ematea. Ekimenak hala du izena, Euskara, unibertso euskaldunagoa aurrentzat. Eta pozgarria da guretzat zuekin eta zuen bitartez, euskal gizarte osoari ekimen honen berri ematea. Izan ere, astebete eskaz falta da herrietan martxan jartzeko, eta Euskara maiatzaren 7an abiatuko da, bete-betean, eta maiatzaren 17 bitarte iraungo du. Guztira, Euskal Herriko 100 herri inguru parte hartuko dute, eta inguru diot parte hartzaileen artean, Arabako kasuan adibidez, herri bat baino gehiago izan dituzten zenbait kuadrilek eman dutelako izena. Herrien zerrenda jada eskuragarri dago Euskararen webgunean. Ekimen honen zergatiak ongi ulertzeko, ezinbestekoa da Taupa euskaltzaleen mugimenduaren egitekoak gogoraraztea. Taupan argi dugu, helburu nagusia euskararen erabilera sendotzea eta horretarako aukerak eskaintzea da. Euskara gero eta gehiago erabiltzea aldera berriz, ezinbestekoa dugu gizarte aktibazioa. Eta helburu horrekin hainbat proiektu jartzen ditugu martxan, bai nazio mailan, bai sektoreka. Eta gaurkoan, eskuartean dugun euskara ere testuinguru horretan kokatzen den ekimena da. Izan ere, gurasoak aktibatzea eta haiekin elkarlanean aurren inguruan euskarak presentzia gehiago izatea bilatzen du. Euskara zehazki 0-12 urte bitarteko aurren gurasoei dago zuzendua. Eta esan bezala, gurasoekin elkarlanean aurren testuinguru linguistikoan eragitea du asmo. Guraso esaten dugunean, rol hori betetzen duen edo duten helduei buruz ari gara, izan tutoreak edo izan familiako beste kideren bat. Eta testuinguru linguistikoa diogunean, haur bakoitzaren unibertsoa osatzen duten eremuetan haur horiek jasotzen eta erabiltzen dituzten hizkuntzei buruz ari gara. Hau da, aisialdian, telebistan, ikastetxean, familian eta pantailen bidez zein bestelako eremuetan jasotzen eta erabiltzen dituzten hizkuntzei buruz. Baina euskara ikastetxeetatik kanpo eremuetan kokatzen dugu. Baina zergatik erabaki dugu fokoa gurasoengan eta horren testuinguru linguistikoan jartzea, gero eta gehiago kezka berberarekin topo egin dugulako. Gure jardunean, hezkuntza eragileekin, herrietan dauden euskara elkarteekin, herrietako beste eragileekin eta euskaltzaleekin ditugun harremanetan, behin eta berriz kezka berbera agertzen da, han eta hemen. Gero eta gehiago sumatzen da, erderek gure aurren unibertsoan duten presentzia eta eragina handitzen ari dela. Eta horrek sorrarazten du kezka. Etorkizunean gure aurrek euskaraz egingo ote dute, eta kezka hori erantzutera bideratu nahi izan dugu eskuartean dugun ekimen hau. Testuinguru hori euskarara hurbiltzeko baliabideak eskainiz eta erabilera sustatzeko urratsak emateko bideak proposatuz. Gainera, ekimen honek ateak zabalik izango ditu guraso guztientzat. Izan ere, unibertsoa euskaldunagoa izatea nahi duten guraso guztiek parte har dezakete, euskaraz jakin ala ez. Ekimenaren proposamen zehatza eta parte hartzeko gurasoek zer egin behar duten azaldu aurretik, ekimen hau herrietan antolatuko dutenei eman nahi genieke hitza. Izan ere, haiek dira euskara martxan jarriko dutenak. Horretarako, gure artean dugu Getxo Egizu Euskara taldeko kide bat, Fabio Pérez Laso de la Vega, eta berari emango diot hitza, besteak beste, ekimen honekin zergatik bat egitea erabaki duten azaltzeko. Lehenik eta behin azaldu nahiko nuke zergatik erabaki dugun Getxo Euskara ekimenean parte hartzea. Guretzat, euskararen erabilera sustatzea ez da soilik eskolaren edo erakundeen ardura, komunitate osoarena da. Eta euskarak aukera ematen du komunitate hori aktibatzeko, bereziki familietatik abiatuta. Horregatik ikusi genuen aukera ona zela Getxon ere martxan jartzea. Getxoko egoerari dagokionez, azken urteetan sumatu dugu aurren eguneroko testuingurua gero eta erdaldunagoa dela. Eskolan euskaraz aritzen diren aurrasko, eskolatik kanpo lagunen artean eta edo aisialdian gaztelaniara jotzen dute. Joera hori ez da kasualitatea. Ingurune soziolinguistikoak eragin handia du eta horrek kezka handia sortzen digu. Beraz, honek kezkatzen gaitu. Ez alarmismotik, baina bai arduraz. Badakigu hizkuntza baten bizitasuna erabileran dagoela. Eta hemen euskaraz bizitzeko aukerak, murrizten badira, etorkizunean ondorioak izango ditu. Horregatik uste dugu ezinbestekoa dela orain eragitea. Testuinguru honetan euskara bezalako ekimenak beharrezkoak direla iruditzen zaigu. Ez dira soluzio magikoak, baina bai bidean aurrera egiteko tresna eraginkorrak.
Garrantzitsuena da mugimendua sortzen dutela, kontzientzia pizten dutela eta jende aktibatzen dutela. Eta hori da hain zuzen ere behar duguna. Gainera, euskerak planteatzen duen ikuspegia oso interesgarria da. Gurasoekin edo guraso lanak egiten dutenekin, elkarlanean arituta umengana heltzea. Ideia ona dela iruditzen zaigu, zalantzarik gabe. Azken finean, gurasoak dira umenen referente nagusietakoak. Eta etxean sortzen diren ohiturek eragin handia dute hizkuntza erabileran. Gurasoak bidelagun izatea funtsezkoa da, ez soilik euskararen transmisioan, baizik eta erabileran ere. Amaitzeko, uste dugu euskararen indargune nagusietako bat da ikuspegi komunitario hori. Denon artean pauso txiki, baino esanguratsuak ematea. Bestetik praktikoa dela ere nabarmenduko genuke. Ez da diskurtso hutsa, baizik eta egunerokoan aplikatzeko moduko proposamen zehatzak eskaintzen ditu. Eta azkenik ilusioa pizteko gaitasuna duela. Esango genuke, eta hori ezinbestekoa da, hizkuntza baten aldeko lanean emozioak oso garrantzitsuak direlako. Beraz, gonbita luzatzen dizuegu guztiok parte hartzera, bakoitza bere eremutik, euskararen erabilera indartzeko bidean. Eskerrik asko, Fabio. Eta getxo ez ezik, esan dugun bezala, beste egun herritan egongo dira buru belarri euskaltzale asko euskararen seinalea ahalik eta guraso gehienengan helarazteko. Eta, zer da proposatuko dietena? 0-12 urteko haurrak dituzten familiei, bide nagusi proposatuko zaizkie, euskararen alde urratsak ematea ahalbidetzen duten ekimen honetan murgiltzeko. Alde batetik izango ditugu etxean etxekoekin egiteko misioak, eta bestetik herri mailan komentatu duen moduan, modu komunitarioan eta elkarrekin parte hartzeko espazioak antolatuko dira. Baina bazen marka. Etxean etxekoekin egiteko misioak, finean gurasoek eta horrek elkarrekin egiteko moduko hainbat proposamen dira. Orduan, misioak haurren unibertsoa osatzen duten 8 planetetan banatu ditugu, eta planeta bakoitzak haurren unibertsoa osatzen duen eremu bati egiten dio referentzia. Badugu ipuinen planeta, pantailen planeta, sormenaren planeta. Eta misio horiek eskuratzeko, gurasoek oso errez dute, euskararen webgunera jo, eta bertan gurasoen txokoan topatuko dute galdetegitxo bat. Hori bete beharko dute, galdetegi hori minutu pare batetan betetzeko modukoa da, eta emandako erantzunei esker, familiaren ezaugarriei egokitutako misioak jasoko dituzte. Bai pantailan eta bai e-mail bidez, beraz eskura izango dituzte momentu oro. Eta misioiek osatzeko beste hainbat baliabide dituzte webgunean bertan, eta baita zer egiten ari diren eta ze urrats ematen dituzten jasotzeko pasaporte bat ere. Eta gainera, misioak webgunetik eskuratu ahal izateak Euskal Herri osoko gurasoei zabaltzen die euskeran parte hartzeko aukera. Ez bakarrik, espazioak eta beste ekintzak antolatzea erabaki duten horietan. Eta parte hartzeko beste modua berriz, euspazioak lirateke. Euspazioak dira herriz herri antolatuko diren eta euskaraz hitz egiteko aproposak diren familientzako elkarguneak. Eta elkargune horiek ekintza zehatzen bueltan antolatuko dira eta herriaren arabera ezberdinak izango dira. Denetarik egongo da, irtera, sukaldaritza, pintaketa tailerrak, ibilaldiak eta aisialdiko elementu ezberdinei lotutako proposamen divertigarriak eta gozagarriak izango ditu. Eta herri bakoitzak bere antolatuko du bere kontu, orduan maiatzaren 7-tik 17 bitartean herrietan egingo dituzten deialdiei. Horrez gain, euskararen webgunean jasoko ditugu eta data hurbildoa dela, gozarete ezagutzen. Eta ikusten duzuen bezala, etorkizunean aurrek euskaraz hitz egiteko motivazioa eta aukerak areagotzea da asmoa. Gozamena eta parte hartze aktiboa ardatz hartuta. Eta komunikabideon bitartez, familia guztiei luzatu nahi diegu euskaran sartu eta parte hartzera animatzeko gonbidapen bero hau. Eta gonbidapen hori luzatzeko, hemen dugu gure artean Jon Txarroalde. Jon, euskaran parte hartuko den guraso horietako bat dugu eta zurea da ditza. Eskerrik asko. Entzuten da? Bai.
Bai, ni guraso moduen parte hartuko dut, hemen apurtxoen nire ikuspegitik kontatuko dut zelan, zergatik da niretzat garrantzitsua parte hartzea. Nik euskararen berri izan eban herriko euskara elkarteren partez, eta lehen momentutik sentitu nuen, gure errealitatera, gure errealitatearekin, gurasoen errealitatearekin nahiko lotuta zegoela. Askotan pentsatzen dugu euskararen etorkizuna eskolan jokatzen dela, eta egia da eskola ezinbestekoa dela gure haurren euskaldutzean, baina, zuek oso ondo azaldu da moduan, gero haurren unibertsoa asko zaratagoa da, zabalagoa da, etxeak, kalea, lagunak, familia, parkea, isialdiak kirola. Zentzu horretan, euskarak oso argi du nondik jo, ez die soilik aurrei begiratzen, baizik eta gurasoi eta familiei be, ikuspegi komunitario batetik. Murgiltze espazioak eskaintzen ditu, edo sortzen ditu, eta euskaraz aritzeko aukera erakargarriak emoten dizkidu. Eta horretan, gurasook ere zer esan handia du, horregatik animatu naz nire euskaran parte hartzera. Askotan euskaraz gehiago nahi dugu, edo euskaraz ez nahi dugu meekin, edo beto nahi dugu, baina ez dakigu nola egin, edo betiko oztopoak aurkitzen ditugu, eta horiei aurre egitea, askotan ez da erraza. Orduan, euskarak aukera emoten digu, pausotxo bat gehiago emoteko, lanera ez bakarrik egiteko, ni azkenean nire familian partatuko, baina herrian badeko guztero, beste familia batzuekin batera, parte hartzeko aukera, orduan, komunitate gisa egiteko, elkarrekin egiteko, aukera hori oso niretzat da proiektu honen gauza garrantzitsuenetariko bat, azkenean euskara herrian biziarazteko sare bat sortzeko aukera ematen dagoela. Ni Arrigorriagan bizi naiz, eta Arrigorriagan Bilbo handiko beste herri askotan bezala, Fabiok esan duen moduan, gehetxo baten ere, euskaran erabilera txikia da. Oso txikia da, nahiz eta herritar askok euskaraz badakiten, oso erabilera eskasa. Orduan, egoera horrek arduratzen gaitu gurasoei, eta egia da gurasoen artean gai askotan ateratzen dela, eta uste dute kezka partekatu bat dela. Horregatik ere, gure kasuan Arrigorriagan oin dela 3 urte, guraso talde batek proiektu bat martxan jarri genuen, familia bidezko euskararen transmisioa eta kaleko erabilera indartzeko, familia sare euskaldun hori sartzeko asmoarekin, sortzeko asmoarekin. Azkenan transmisioa ez da etxean bakarrik gertatzen. Etxean hasten da, eta etxean haste oso importantea da, baina gero kalean behar ditugu beste transmisio eredu batzuk, beste espazio batzuk, beste harreman batzuk sortu euskaraz, eta horregatik guazi ginen ere jarduerak antolatzen, familien arteko harremanak sortzen, eta azken finean euskaraz sozializatzeko edo espazioak eskaintzen. Eta ikusi dugu horrek funtzionatzen duela dut ostean, sare bat dekogu, jendeak erantzun nahi eman du, eta behar bat badago, Orduan, eusferak hori sebera egiten du, egia da eusferak egiten duela plano edo dimentsio handiago batean, Euskal Herrian egiten delako, baina egiten du tokian tokiko aktibazioa bilatuz, eta hori funtsezkoa da. Azkenan aldaketak komunitateetan sortzen dira, doraikitzen dira. Hori ez maizen kantak esaten dut moduan, txikitasunetik handitasunera egiten dira aldaketak, Eta bukatzeko bakarrik azpimarratzea gurasok erantzukizun handia dekogu. Aurrek ikusten dutena imitatzen dute, hori argi dago. Orduan guk hor pisu handia dekogu, guk erakusten diegu zein hizkuntza lehenesten dugun gure harremanetan. Orduan gure esku dago, aurrei euskara hizkuntza baliagarria eta naturala dela transmititzea. Eta horregatik Euskal Herriko guraso guztiak animatuko nituzke euskaran parte hartzera, aukera bikaina delako, gure egunerokoan pausotxo gehiago emoteko, familia saletzeko, eta gure seme-alabekin euskaraz naturaltasunez bizitzeko. Eskerrik asko, Jon. Zuen gonbidapena hartuko dut, eta galderentzako tartea zabaldu baino lehen. Gogoratu datorren astean abiatuko dela euskara, eta euskararen seinaleari jarraituz, eman ditzagun pausuak, guztiok elkarrekin gure aurren unibertsoa euskaldunagoa izan dadin.
Mila esker etortzeagatik eta zuen arretagatik. Bai, galdera bat. Aipatu dituzu etxean egiteko misioak, ez dakit adibide praktikoren bat jartzeko moduan zauden guk ulertzeko, zer da misio bat, zer egin beharko dute etxean? Etxean proposatuko